Beno ba, gai berri bati ekingo diogu, zenbaki hamartarrak. Orduan, zenbaki hamartarren egitura ikusi baino lehen, zenbakikuntza sistema hamartarra zer den azaldu nahi dizuet. Guk, zenbatzeko erabiltzen dugun sistema da, sistema hamartarra. Sistema hamartar deritzogu, 10 simboloz osatutako sistema bat delako, bai, 0 simboloa, bata, bia, hiru, ikusten duzuen moduan, ditugu 10 simbolo. Horregatik deitzen diogu sistema hamartarra, bai. Eta hamartarra denez, edozein ordenetako unitate bat, orden basuagoko 10 unitateetan banatu daiteke ondoren ikusiko dugu moduan. Eta bestetik, zenbaki hamartarra zer da? Ba, unitatearen ostean, zifra hamartarrak dituen zenbakia da. Unitatearen ostean jartzen den koma batekin bereizten dira zifra hamartarrak. Adibidez, 31,25. Ikusten dugun moduan, 31 unitate, bai, eta gero, komaren atzean 25 dago, beraz, bi zifra hamartar dituen zenbaki hamartarra dago. Hemen adibidean ikusten duguna, bai. Orduan, goazen apurka-apurka ikustera nola banatzen den orden bakoitza orden basuagoko 10 unitatean. Vale. Demagun daukagula 5 eta 6 zenbakia, bai, hemen ikusten ditugu gure zenbaki lerroan jarrita 5 eta 6. Bai, 5 eta 6 10 zatitxotan banatzen badugu, bai, alegia unitatea 10 zati berdinetan banatuta, zati bakoitza 10 bat da, bai, deituko diogu 10, bai, bigarren hurrengo orden honi. Esan nahi dudana da, hurrengo zatitxoa 5, koma jarriko genuke, koma bat litzateke, 5,2, hemen ikusten dugun hau 5,3, 5,4, 5,5, eta bar. Beraz adibidez, hau 5,3, 5 unitate eta 3, kasu honetan 10 lirateke, bai? Goazen ikustera orain, 10-ena, 10 zati berdinetan banatuta, basati bakoitzari eunen dituko diogu, bai? Demagoen hemen daukagula, lehengo 5,3 eta 5,4. 5,3 eta 5,4 hau, 10 zatitxotan banatzen badugu, eunenak lortzen ditugu, bai? Beraz, kasu honetan, hau litzateke 5,3 eta hurrengoa, 1, 2, 3, 4, 5, 6 denez, 5,36, bai? 5 unitate eta 36 eunen, alegia. Eta horrela jarraitu dezakegu, eunena 10 zati berdinetan banatuta, zati bakoitza 1000-ren bat litzateke, bai? Hurrengo ordena izango litzateke 1000-rena. Adibidez, hemen 5,36 eta 5,17, 10 zatitxotan banatzen badugu, hau izango litzateke 5,26, 1, 2, 3, 4, 5, 5,26, 5, beraz, 5,375 litzateke. 5 unitate eta 300 eta 325 1000-ren. Bai, hau litzateke zuek ulertzeko orduan. Nola ditzen diogu orden bakoitzari, bai? Koma, jartzen den lekua kasu honetan 13, 0, 514 genuke, bai? Orduan, koma jartzen dugun kokaleku horri, zenbaki horri, deitzen diogu unitateak, bai? Eta gorutza eukiko genuke 10-ekoak, gero eunekoak, 1000-koak, eta bar. Eta berutza komaren azpitik eukiko genuke 10-renak, eunenak, 1000-renak, 10.000-renak, 1.000-renak, 1.000.000-renak, eta bar. Bai? Orduan, nola irakurtzen den zenbakia, bai? Ba, lehenik eta behin atal osoa esan behar da unitatetan adierazita. Eta ondoren, atal hamartarra esan behar da amaierako zifraren unitate ordena adierazita. Kasu honetan, lehenik eta behin atal osoa unitatetan adierazita, komaraino daukagun zatia 13. Beraz, 13 unitate, eta orain, atal hamartarra, bai, zifra guztiekin, eta amaierako zifraren ordenan adierazita. Beraz, eukiko genuke 13 unitate, eta 574, 10.000-ren kasu honetan, bai?
Hoxe litzateke adierazteko modua. Eta beste gauza bat jakin behar duguna, zenbaki hamartarrekin zera da. Batzutan biribildu egiten direla, bai. Dituzten zenbaki hamartar guztiak adierazi beharrean biribildu ditzazkegu, bai. Nola biribildu? Eskatzen diguten unitate ordenaren osteko zifra guztiak ezabatzen dira, eskatuko digute beti orden jakin batera biribiltzea, bai. Orduan, bere orden jakin horretatik bera duden zifra guztiak ezabatu beharko ditugu. Eta ezabatu baino lehen ere kontutan izan behar dugu unitate ordenaren ondorengo zifra, 5 edo handiago bada, unitate ordenaren zifrari bat gehitzen zaio. Bestela dagoen moduan uzten da. Bueno, lasai, ze hau adibidetxo batekin, errez ulertzen da. Demagun eskatzen digutera biribiltzea eunenetara, bai? Eunenak, badakigu orduan, 2 hamarren eukiko ditugula, bai? Komaren atzetik 2 zifra, bai? Ze eunena da, komaren atzetik bigarren ordena. Orduan, demagun ematen digutela, 1,6.389. Eunenetara biribildu behar dugunez, eunena da, bigarren hamartarra, beraz, 3 hau, bai, borobildu beharko dugu. Orduan, bere atzetik dauden zenbakiak desagertzen dira. Baina, ezabatu baino lehen, ikusi behar dugu, 3aren osteko zenbakiak kasunetan 8 bat dela. Beraz, 3ari bat gehitzen zaio. Zergaitik, ze 8, 5 baino handiagoa da. Beraz, 1,64 geratuko litzaiguke, 63 beharrean, bai. Urrengo zenbakia, ordenaren urrengo zenbakia, 5 baino handiagoa delako. Beste adibidetxo bat. Kasu honetan, 1,6.389. Eunenetara borobildu behar dugunez, 2 hamartar eukiko ditu. Beraz, bigarren hamartarra 3 da. Bai? Eta jakiteko nola geratzen den, urrengoa ikusiko beharko dugu. 2, alegia, 2, 5 baino txikioa denez, 3 geratzen da dagoen moduan, bai? 1,63 kasu honetan. Eta azkenengo adibide bat. 1,6. Kasu honetan, hamartar bakarra dugu, eta guk eunenetara biribildu behar dugunez, eta ez daukagunez, bigarren hamartar hori, 0 bat gehitzen zaio. 1,60 izango litzateke eunenetara borobilduta. Bale, hauze, biribiltzeko modua, eta beti eskatzen diguten orden jakin horretara biribiltzeko modua, bale? Orduan, pixkatxo bat hau ulertuta, ondoren agertzen diren ariketa hauek egin ditzazuen nahiko nuke, bale? Praktikatzeko apurtxo bat, tutorialean azaldu duguna ulertudan. Venga, klasean gero taldean, landu eta zuzenduko dituzue. Zuen artean, bale? Venga.